Kolixo bakoitza izango zen, ezagarri bat edo besti aukiko da. Kasuentan, azalerako da, erabilko bekiloria, baina almendraz da erabili aldo. Garrantzitsua honetako da ekologikoa erabiltzea. Kasuentan, ekiloria presiona dauko eta ekologikoa lortzeko horreza da. Almendraz ja saiagoa da ekologikoa lortzea, edo presioa da oso... Bai. Gureko gauza bi gauena, argizaria, bai? Erleen argizaria. Hau lortzea izelik errexagoa, bai? Ekologikoan be, ba, bueno, topa hoi bida. Jasoketan eta asaltzen daue. Bertan daukotzu esantze argizaria. Eta bestela lortzia da. Apuntietan ikusiko zuen argizari mota asko da zela. Baina aukendu haitxeko erabiliko argizari horia. Argizari naturala. Pero oso akun pasatzen, usain. Bueno, apuntetan jakitzeko jartzen dau, darela hirukotatako argizaria, bale? Bat da, dauko, jatorrixa izelike minerala, bai? Dala parafina. Beste da jatorri animalixena esako, zela erliena. Eta beste bada, etortzen die landare fruituetatik, bale? Da hor, izkalatzen dira bi, dela kandelilla eta lanete, bale? Die, argizari batzuk, irtetzen dira fruta eta barazkixen dutatik, bale? Dauke prozesu bat eta da argizari batzuk. Emulsionantiak izaten dara bai, baitxaz. Geixenak horrek erantzia itxuko batzutan kremak, bale? Kremak edo makillajea. Baina ja daukie beste prozedimentu bat. Ja ura jartzen jakie. Filtruak. Bai, argizarizak ez da horretzen ura. Horregatik ere dut normalian kremak itxak. Porque nahaztu dio bolixo bat urakin. Bai? Informazio larrei, duen? Bai. Da, pixka eta jartzeko. Azaltzeko apuntiak, Bai, da, zure pixka. Bai,